Egunon, itxaropena dugunok bildu egin gara, lehenengo kristau biltzen ziren moduan. Orduan, itxaropena zen kristauen jarrera nagusia. Zatoz, Jesus jauna, otoiz egiten zuten. Gure jarrera ere izan dadila, haien abezela itxaropentsua. Hasi dezagun, Eukaristia igandean du sortzailera kantuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zurekin. Zenide maiteok, aldari honen inguruan bildu gara, eta gure jangoikoari eskatzen diogu barka ditzala geure bekatuak, misterio santu hauetan parte hartu alizateko. Aitortzen diot jainko guztiunari eta zuei ere bai, ene zenideoi, pekatu egin dudala gogapen, hitz eta egitez, eta egin beharrak ez eginez, bai bekatari naiz. Horregatik eskatzen diet Andre Maria Beti Virginari, aingeru eta santu guztiei, eta zuei ere bai nire zenideoi, otoitz egin dezaiezuela nire alde jainko gure jaunari. Erruki jauna, Cristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
egin dezagun otoitz. Jainkoa guztidun beti erekoa, Espiritu Santuak irakatsirik zuri eita esateko eskubidea eman diguzu. Sendotu geure bihotzetan zeure seme alabatzako espiritua, agindu diguzun bizi betean zar gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de la sabiduría. La noche de la liberación les fue preanunciada a nuestros antepasados, para que, sabiendo con certeza en qué promesas creían, tuvieran buen ánimo. Tu pueblo esperaba la salvación de los justos y la perdición de los enemigos, pues con lo que castigaste a los adversarios, nos glorificaste a nosotros llamándonos a ti. Los piadosos hijos de los justos ofrecían sacrificios en secreto y establecieron unánimes esta ley divina, que los fieles compartirían los mismos bienes y peligros después de haber cantado las alabanzas de los antepasados. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Kanta jaunari lur guztia, egin alaitzo haren naia. Kanta jaunari lur guztia, egin Hebrearrei egindako kutunetik, zenideok, itxaroten dugunearen oinarria da sinismena, ikusten ez diren frogak, sinismengatik onetzi zituen jainkoa gure arbasoak, sinismenari esker, Abraham jainkoaren deiari erantzunez, ondaretzat hartu behar zuen lurraldera abiatu zen, norazi joan jakin gabe. Sinismenaren indarrez, atzerritar gisa bizi izan zen agindutako lurraldean, oial etxoletan bizi izan zen, jainkoaren agintzari bera hartu zuten Isak eta Jako bezalaxen, eta hori oinarri sendoa duen hiria, arkitekto eta egile jainkoa bera duen hiria itxaren zuelako.
Sinesmenari esker hartu zuen ondorengoa ekartzeko indarra. Bere emazte Sara agorra izan zen eta berak ere sasoia joana zuan arren, agintziria egin ziona fidagarria zela sinitzun baitzuen. Horrela, gizon bakarrek gandik eta berau horretarako hilik zegoela ondorengoa sortu ziren, zoruko izarrak bezain ugari eta itsasbazterreko ondarrak bezain kontaezin. Horiek guztiak Jainkoak hitzemandako ondasunak eskuratu gabe hil ziren, baina sinismeraren argitan urrutira ikusi eta agurtu egin zituzten. Horrela, lur honetan erromez eta arroz zirela aitortuz, izan ere, honela mintzo direnek garbi adierazten dute aberriaren bila dabiltzala. Utzi zituen lurraldea gogoan izan balute, izango zuten egokiera ara itzultzeko, baina lurrobea zuten irrika, zerukoa. Horregatik, Jainkoak ez du haien Jainko deitua izateko lotzarik, hiri bat ere prestatu baizien. Sinismenari esker, opari eskaini zuen Abrahamek Isak, Jainkoa probatu zuenian. Bera, agintzariak hartu zituenian, presegoen bere seme bakarra eskaintzeko, naiz eta seme horretaz esan zion Jainkoak. Isak, bidez izango dituzu ondorengoak. Uste bizia zuen Abrahamek Jainkoa gai dela hildakoak pizteko ere. Horregatik, semea berreskuratzea, Jainkoaren ahalmena ezaugarri gertatu zitzaion. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: tened ceñida vuestra cintura y encendidas las lámparas. Vosotros estad como los hombres que aguardan a que su Señor vuelva de la boda, para abrirle apenas venga y llame. Bienaventurados aquellos criados a quienes el Señor, al llegar, los encuentra en vela. En verdad os digo que se ceñirá, los hará sentar a la mesa y acercándose les irá sirviendo. Y si llega a la segunda vigilia o la tercera y los encuentra así, bienaventurados ellos. Comprended que si supiera el dueño de la casa a qué hora viene el ladrón, velaría y no le dejaría abrir un boquete en casa. Lo mismo vosotros, estad preparados, porque a la hora que menos penséis viene el Hijo del Hombre. Auna que sana.
Gaurko evangelio honetan, Jesusek luzatzen digun mezua hauxe da. Prestatua egon behar gara edozein momentutan. Baina zer prestatu behar dugu? Hauxe da galdera. Zer prestatu behar dugu? Prestatu behar duguna da gure bizia. Prestatu behar duguna da gure anima. Bi era daude prestatzeko. Lehenengo era da bizitza ederra da. Momentu onak ditu. Eta bizitzaren parte bada heriotza. Baina heriotza ondo bizi dezakegu edo ez ondo bizi... Ez den nahi gaizki esan, baina gaizki. Ondo bizitzea zer da? Jakitea daukagun bizia geurea ez dala, eman intzaigula. Inok ez du aukeratu noiz jaio, zein guraso euki, nun jaio, ze famili eduki, eman egintzaigu. Eman egintzaigu. Eta doai hori askotan ahaztu iten dugu. Eta ahazteak eramaten gaitu heriotza gaizki bizitzera. Zergatik ahazten degunean heriotza ulertzen dugu lapur bat bezala. Etorri zat heriotza eta biziak kendu dit. Bizia etzen zurea. Gure jangoikoak eskatzen diguna geure barruan bizitzea daukaguna eta bizi dugun bizia doai badela, opari badela. Eta opari hori bizitzea dakar eskertuta bizitzea. 40 urte bizi izan ditut, 60, 80, edo 100. Eskertuta bizi naiz aukera honengatik. Bestela lapurra etorriko zaigu, eta bai orain eta bai etorkizuna ere, hortan bizitzen egongo gara, noiz etorriko zat? Heriotza, noiz etorriko zat? Bueno, ahaztu heriotzaz eta bizi ez, eskertu daukazuna, eta etorriko da. La segunda forma de prepararnos, o de la preparación que el Señor nos dice, aparte de aceptar bien la condición de la muerte, que es parte de la vida, la segunda de las formas es saber que la preparación no depende de lo exterior, sino de lo interior. Y aquí el ser humano y también los cristianos tenemos mucho que hacer. Porque ¿cuántos de nosotros... Yo vengo de Azpeitia y Azpeitia tiene una fama de mucha exterioridad, darle mucha importancia a lo exterior y siempre ir bien guapo, bien guapa, con los collares, con los pendientes, con un buen reloj, de peluquería. Pero creo que Azpeitia en eso no se queda solo, No voy a decir nombres, pero todos sabemos a lo que me estoy refiriendo. ¿Y qué es lo que pasa? Que muchas veces exteriorizamos y adornamos nuestra vida, no solo con cosas que nos podemos poner, sino también con hábitos buenos. He venido a misa, he echado 2 euros a la persona que está afuera, he ido a visitar a mi hermano que está ingresado, pero
Cuando salimos de ese ámbito en donde somos vistos, empieza a salir lo que nosotros llevamos dentro, que a veces el ser humano y también los cristianos echamos por la boca lagartijas, echamos por la boca cosas que no son nuestras, pero que llevamos dentro, porque nos hemos centrado en adornar solo nuestro cuerpo, nuestra exterioridad. Y sí, voy a misa, pero a mi cuñada no la puedo ni ver. Rezo todos los días, por los pobres de África, pero mi suegra, cuanto más lejos de mí, mejor. Y ahí hay una incomprensión terrible que no hace bien al ser humano, no hace bien al alma humana, porque hay una ruptura de lo que yo vivo exteriormente y lo que yo vivo interiormente. En definitiva, hay un sufrimiento. Por lo tanto, hoy le pedimos al Señor que prepare también nuestro alma, que adorne con sus gracias y con el amor suyo nuestra interioridad, para que nuestra potencialidad no sea lo guapo que vamos en la vida, sino el tesoro que llevamos dentro y lo bien que lo custodiamos. Eso le pedimos hoy al Señor. Senide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Egiogun otoitz Kristori, hitz eman zuen bezala entzun dezala bere izenean bildu garen onotoitza. Bakearen alde, elizen arteko batasunaren alde, gu guztion zorionaren alde, eska dezaiogun jaunari. Por los que trabajan a favor de los pobres y necesitados, por los que ayudan a los ancianos y cuidan de los débiles, roguemos al Señor. Nekaturik eta ezinean dauden alde, arriskuan direnen alde, loturik bizi direnen alde, eska dezaiogun jaunari. Por los que rezan por nosotros, por los que recordamos en nuestras oraciones, por el eterno descanso de nuestros fieles difuntos, roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hartu bihotzonez jauna, zeure Elizaren doai hauek, guk eskaintzeko zeuke maitasunez emanak, egin itzazu zeure indarrez, geure salbamenaren sakramentu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, zu bedeinkatzea aita guzti santua. Egoki da zuri eskerrak ematea, egiaren eta biziaren iturri izaren horri. Zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gaur zeure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela bere jaun berpiztuaren oroigarria ospatzen du, eta beste igande baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez duen eta gizadia zeure atxedenean sartuko den igandearen zain. Orduan zeure aurpegia ikusiko dugu eta zeure errukia gogoratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik eta ingeru eta santuekin batean bihotz bate zeure aintzari goratzarren kantatzen diogu. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez: Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia.
te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian, zabaldurik dagoen zeure eliza. Iramazu maitasun osora Leon gure ita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zuregana eraman dituzun Jose Manuel Martija, Edu Lizarralde, Juan Antonio Escudero eta Mari Jose Manteka zeure zerbitzariak. Heriotzan zeure semearekin bat egin duten ez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Eraberean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, Pepi, Xabin, Josu, Fili, Retolaza familian hildako zenide guztiek, Mariasun, Sebastián, Angelina, Enrique, Luisa, José María, Fernando, Antxon, Azkue familian hildakoak, Jeregi familian hildakoak, José Domingo, José Mari, Izmendi Goikotxea familian hildakoak, Marcelino eta Luis. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Erruk izakizkigarren gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitarte, zonekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure zerueta zera zango izan benizure izena, Atera getzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurgunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo, betiko zorinaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet neure pake ematen, begira zure elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zuelizari pakea, eman batasuna, errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zorekin. Emaio zue pakea alkarri. Pakea zurekin.
Hona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak. Egin dezagun, otoitz.
hartu dugun sakramentu honek salbagaitzala jauna, eta sendotu zeure egiaren argitan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedenkazeitzatela jangoeko alguzte dunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta igande eder bat izan dezazuela.